gure solaskideak eta ez dago zalantzarik mami handiko gai baten aurrean gaude. Oraitz, Edurne, Aizpea, Iratxe, Javi, Aitor, nahi duzuenak heldi ezaiokezue. Kontsumitzaileen 66 arduratzen omen da janari osasungarriak eta kalitatezkoak erosteaz. Horren bila joaten direnak 3-2 dira. Beraz, benetan algaude jatorrira bueltako kontzientzia baten aurrean. Oraitz. Bueno, nik uste dut baietz, ez? Azken finean, bueno, nik sentsazioa eta ingurukoak eta begiratuta nik uste dut badagoela nolabaiteko itzulera hori, ez? Merkatura eta baserrira, ez? Azkena, bueno, inguruan eta zabaldu dira azken aldian, ez? Kontsumo talde hori, ba, bueno, ba, postua egiten dutenak, ez? Bertako produktuak eta erabiliz, ez? Eta, bueno, ba, gero azken aldian, ba, bueno, Aitorrak eraipatu den bezala, ez? Gaude, ba, bueno, joera asko dago, ba, bueno, osasuntxua eta, bueno, itzoiek erabiltzeko, baina, bueno, nik uste azkenan ere, ba, ba, ez dugula aztu behar ere, ba, mendigo oiturak eta nola izan diren urtetan zehar, ez? Eta nik uste, ba, bueno, ba, gure arbasoa ere galditzen dugu osasuntxoa, esango digutela dezela, baratzean ezten zen edo azten zen barazki hori, edo, bueno, bere baserritan eta ezten zira animaliak, ez? Eta, bueno, nik uste, ba, goela pixkat, ba, bueno, atzerako itzulera hori, bueno, egin batean, ba, bueno, ba, mugitzen ari dena. Edurne, atzera buelta, kontzientzia, zer pentsarazten dizute termino horiek? Bueno, nik uste dut, nire erabat dauz nago oraitzekin, kontzientzia hori nola batxe piztutzen ari dala, ez? Eta nik uste dut, arbasoetan, askotan ere esaten da, gaur egun teknologia asko daukagu, gure inguruan, asko aurreratu dugu, baino, garai bateko filosofo ez ere batutan aztu egiten gea, ez? Eta nik uste dut hortara, kontzientzia horretan ere horrek pentsarazi eta osnartu egin behar digula, ez? Ez zeukaten beraiek garai haietan, ez? Gu daukaguna gaur egun hainbeste teknologia, baino jakin bazekiten, ez? Niretzako jakituria hortara berriro, bueno, bueltatzeko tendentzia edo nik uste dut beharra dela gehiago, ez? Gizaki bezala. Sukaldariok hori sumatzen duzu, eh? Aizpea. Bai, bueno, lehen esan dezuten bezala, ba, moda antzeko jarri dela, ez, jarrera hori, ez. Eta, bueno, nire garaian ere, sukaldaritza sinitzanean ikasten, orduan ez hainbeste modakoa izan, ez, baina horrek egin zuen, orain lehen sukalde batean sartzea da, dela goi urte nia sinitzanean izaten zen, ba, lanbide bat pixkat, ez, beti, ba, itzalean egotea, edo leku hola sombriotan, hola, eta orain berriz, sukaldari izatea modan jarri da, eta horrek egin du, ba, sukaldarien lanbidea, ba, bere, bere puntuan jartzea, ez, eta pixkat hori igual nekazariekin eta mundu horrekin ere, naiz eta modan jartzea, ba, beraien lanbidea eta ere ari da, ba, bere lekuan jartzen, eta hori beti ona da, naiz eta moda bat izan, ez? Beraz, zuk 20 urteotan bilakaera bat sumatu duzu horretarantz. Bai, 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 bai. Javi, zu ere sukaldaria zara, Tolosan ama tabernan diharduzue, eta garrantzia handia ematen diozue bereziki horri. Bai, bueno, azkenen hasieratikan ikusi genuen, ez, genden toki privilegiatu hortan, ezinbestekoa genula gure identitatea, gure nortasun hori platera daztea, ez da? Eta ikuste dugu, denborakin dakagun abiadura horrekin, eta gian impultsiboki bizi gehalako, deskonexio bat sortu dela, ez da? Elikadura kultura, ez gastronomia kultura, elikaduraren kultura, eta egunerokotasunen, bueno, dakagun erritmo horrekin. Zer gertatu zaigu guztia ikuste dut deskonexioi ja oso fuertea dela. Orduan berriz konektatzeko modu berriak bilatu behar ditugula. Ez da produktua atzetik handoen pertsonak, atzetik handoen platerak, eta hori konektatzeko modu berrik sarek eta bardia. Orduan, zer iruditzen zait, tradizioa gurea dena oso urruti dakaula, eta ez deula nahikoa gerturatu gaur egun abiadura. Orta orduan nire ustez bi aldetatik handaola lan txikioi edo erronka txikioi. Baina erabat, ados, deskonexio handioa daola, eta badakaula gogoa, bueltatzeko, baino, bueno, esfortzu handien behar dela, eta nahiko urruti dagoen dikan, baino esan bezala gogo eta intentzioi badago. Guste dut demandatik joi bai. Zuek bostok gaur behar den bezala gozaldu aldu zue? Ez. Bueno, hindi dut. Ano, nego hasiko naiz. Nik gaur ez dut gozaldu.
Eta zuek ere, inork ez duzu ongi osaldu. Likidoa bakarrik. Aitorren azterketa... Likidoa bakarrik. Likidoa bakarrik. Gazteko ez dela bai. Eta Aitor, hauek zerbait badakite, mundu horretakoak dira, eta... Sí. Pero creo que no amplificado, ¿no? Puedo... Ahora, bye, bye, bye. Ha coincidido, lo siento. Hay muchas veces que cuando surgen este tipo de preguntas, buscamos siempre lo óptimo, ¿no? Como identificar qué es un alimento saludable, qué es un desayuno saludable, has desayunado bien. Y muchas veces en dietética decimos que lo importante es no fastidiarlo. Es decir, ¿cómo es comer saludable? No comer de manera superflua. Mira, podemos o no desayunar, o desayunar huevos revueltos, o desayunar una tostada de pan con tomate con aguacate, o simplemente luego tomarnos a media mañana del trabajo una fruta. Da igual, lo que sea cada uno. Lo que es importante es que los espacios de ingesta no estén dominados por alimentos que son superfluos. Es decir, ahora mismo en dietética estamos muy alejados de saber lo que es una dieta óptima, de cuál sería la mejor alimentación para el ser humano, porque puede ser en Euskadi diferente a la que puede ser en Yokohama. Lo importante es que sea saludable, materias primas, esa base la tenemos, pero en dietética ahora mismo lo importante es que no sea una ingesta perjudicial. Esos factores los tenemos muy bien identificados, por lo tanto, mientras tú no comas alimentos superfluos en tu desayuno, nos vale tanto como un ayuno, hasta media mañana, ya tomaremos algo, como haber tomado cualquier cosa. Pero no tendría que ser habitual, claro. ¿Por qué no? Lo que no tendría que ser habitual es que hubiera Colacao, galletas y cereales de desayuno por las mañanas, y ahí nadie se escandaliza. Es decir, tenemos sobre todo la cultura del desayuno de hay que meter esta ingesta porque si no los niños se desmayan. Vaya porquería de especie, si no somos capaces de levantarnos de 8 horas durmiendo e ir a un colegio a un pupitre estando sentados. Pero nos asustamos y preferimos hincarles 50 gramos de azúcar antes de que luego se tomen a media mañana un plátano. Nelea labari eskeni diot, plátano bat nahi zuko saltzeko, eta ez ama ez, eta junda ezer jangabe. Ez zuen nahi platanoa ez da ere. Gero, eta beste ez erreztu gozaldu. Kolakaua. Kolakaua. Listo. Baina platanoa eskaini diot hori da historia. Gero ikastolara joaten da, ba, bokadioa jango du, osea, berak esaten duna pixkatez, ba, bueno, ez du jaten, da, baina gero bere bokadioa jaten baldin badu, ba, lasai gehatzen naiz. Iratxe, zuek katerin enpresa bazarete, mai-mai bai askora izanekoa, zuek gosari ez etzarete arduratzen, eskolara joaten den, bueno, zu zeureen ez bai, baina bestela, eskoletako aurren gosari ez etzarete arduratzen, gosalduta doazenak, gosalduta doaz, eta etxean eman dietena jandute, baina gero, gure kulturan behintzat, eguneko otordu nagusia edo konsideratzen dugun hori, ez dakitala izan beharko otelukeen, baina, bazkaria, zuen esku izaten da hainbat ikastetxetan. Bazkari osasungarriak ematen dituzue. Hombre, bai, esan behar. Arreta berezia jartzen diozue horri. Eta garaibateko eredua baino osasungarriagoa dela iruditzen zaizue. Bai, guztiz, gure kompromisoa horretan datza gainera. Osa, gu konstiente gera zer jaten dugunaren indarra, ez? Horrek ze indarra daukan gure gorputzan eta gure bizitzan ere bai, ez? Gu aspaldin hasi ginen ja produktu lokala eta ekologikoa jartzen, eta bueno, horre borroka handia izan dugu azken 10 urteetan, eta orain beste momentu batean gaude, ez? Bai, lehengo galdera adibidez esan dozuna, gero eta gehiago konsumitzen da, gero eta gehiago, ez? Kontzientzia gehiago dau? Baietz, hori, vamos, eske hori esan behar dugu. Baina ere kontziente gara, gure etxean esaten dugu, gaudela orain, belaunaldi bisagra batean, ez? Osea, nondik atozen eta nora goazen, ez? Eta bisagra hori, gure lana, behintzat main, da bisagra hori gero eta zabalago egotea umiekin. Ose, gure umiak izango dira, ba, etorkizuneko ba, erosleak, ez? Eta, bueno, beraiekin orain, gu esaten dugu askotan, gaur altzatzen garela gu etxean, altzatzen garela goizeko 8:00, baina guardian etorkizunean gaudela jalanian, zeumiekin lan egiten dugu, ez? Eta orain beraiekin lantzen duguna, etorriko zaigu bueltan, 10 urte barru. Lehen zenbait joera aipatu ditu Izarok, healthy, bio, real foodie, begi, izenak denak ingelesak dira, baina ez dakit
zentzu hundirik ote duten joera horiek bertakoari ertxiki loturik egon ezean. Horrela aldaude, edo badira piperrak ibarratik edo txiletik datozkion bat ere axolarik ez duten veganoak ere. Edurne. Nien ez sartuko epaitzen, ez? Vegano hoietan, ez? Nik uste dut moda dagon momentuan egon daitekela. Modak bultzatua eta moda horrek ekartzen duen, bastakit, satisfakzioa sebete horretan bultzatuak egongo dian pertsonak. Baina nik benetan sinisten dut hor veganoa edo vegetarianismora bultzatzen dan pertsona batek badaukala hausnarketa, zer jan nahi du, nundik datorren, eta hortik angoa zela, ez? Baina pentsatzen dut denetarik aurkitu dezakegula, ez? Gaur egun gogitzartean. Zuk ez daukazu beraz, oinarririk esateko moda horretan murgilduta dagoen jendea, gai hauek oso axaletik bizi dituen jendea dela kasu askotan. Ez, egia esan, ikerketa munduan behintzat, ez nago hor murgildua eta ez nintzateke ausartuko horrelako zerbait esatea. Eta sukaldarion susmoa zein da? Moda, axaleko modak dira edo benetan sustraituta dauden ohiturak? Nik uste ja ari dira loitura onak hartzen eta jendeak ja begiratzen ditu ondo nondik datozen gauzak. Eta, a ber, egun batetik beste batera ez dira aldatuko, baina nik uste ja jendea kontzientziatua dago eta begiratzen du nondik beraien elikagaien jatorria nondik datorren eta aukeratzen du nahi duna, ez? A ber, radikala ez da aldaketa, baina nik uste gutxinaka egiten nahi dela. Bai, Nikor? Bai, ikusten dudala, zagutu ditut nahiko gertu eta nahiko inguruan kasuak, ba, nerabenak, begon batetik bestera esan dutena, ni veganoa naiz edo vegetarianoa naiz, ez? Osa, dago pixkat nik uste mundu horretan moda antzeko edo moda ikutua duen hori, ba, bueno, ba, jendea orain nola mugimendu asko dagoen horren inguruan, ba, bueno, ba, nik moda horrekin edo bat egiten dut, baina gero ere durnak esaten zuen eta izpeak esaten zuen, ez? Ba, dago beste asko konstiente dena, ba, bueno, ba, nola baiteko filosofia ba daukana barruan, eta arrazo hitzen dizuna, ba, zergatik den vegano, zergatik den vegetariano, ez? Baina, bueno, nik uste bagola puntu bat, eta, bueno, Javi eta Izpeak ere ezagutuko dituzte, ba, bueno, ikusten da moda bide horretan, ba, bueno, ba, jatetxe askok ere, ba, bide hori ireki behar izan dutela, eta, bueno, ba, bueno, ba, beti uki behar dutela kontuan ere, ez, azkenean, ba, bueno, ba, olako geroz, eta gizartean, ba, bueno, taldea handiago bat, olako sukaldaritza eta olako platerrak, edo, bueno, olako jateko iturak eskatzen dituena, ez, eta, bueno, azkenean, ba, bueno, badu den lekuak horri mugatzen dira, dugu, ateak zabaldi izkiotenak. Zuek, Javi, ez duzue txiletik pibarrik ekartzen, ibarra ondo-ondoan daukazue, baina ikusten duzu, bezeroek benetako garrantzia ematen diotela horri? Baita, bueno, pixka aldotuta, igual horreitzek eta ezpeke san duenea, ez? Azkenen, bilakatzen veganismoan eta bertakotasuna, bueno, bia kompatible badia, batak ez du besteak entzen. Ze pasatza askotan hartzeula erronka pertsonal bat bezala, ez, vegano izatea edo konstiente koherente izatea, eta porrota datorrenian edo zaitasunui bilatzei dugunen bertakotasunetik ez dindalako vegano izan askotan, ez, ba, bueno, dan alde batea utzi, eta ez du pertsonako onartzen, ba, bueno, ba, ni konstiente naiz, koherente naiz, eta modu honetan, Ibar Sánchezek esan duen bezala, ez, lasai jangoet, nire likadura hau izangoa, eta saiatuko naiz, alik eta ondo nik. Gu bai egia nabaritze dula, ez, bertakotasunari garrantzia handia ematen zaiola, baina gu hasieratikan hola komunikatu dulako. Eta saiatu gehalako horren atzen daun pertsona hiri aurpegi bat jartzen. Orduan jendea doble baloratzeu. Honekin ze lortze dugu, bertakotasunari elikaduraz gain nortasun konexioa sortzea. Eta orduan, bueno, pertsonak beria defenditzeu, eta Tolosarrak baldin bakate gauz bat, Tolosarra Tolosarra dela. Tolosako baharruna munduko onena dira. Ibarrako piperra munduko piparrik onena da. Eta ikusten egia horren defentsan, bueno, gogoa handiz eta inguruko impactu handitzen dijoala. Orduan, nik esan nuke baietz, azkenen garrantzioi gure oinarrin daola. Gure kasun oinarrizkoa da. Eta nola jartzen zaie aurpegia ekoizle hori, eh? Gure ustez saren bitartez. Ekoizlen aurpegik eta informazioen transmisio hau, belaunaldi berri egin bertzaiez, lehen aipatuzun bezala, kontsumitzaile berri izango diren hoiei. Betikok,
gure, esango dizuet, gure bezerotzan edabe medioa ba 50 bat urte izango ja, baina horiek bakite ontxo noiztien garaien alkatxofa noiztien garaien tomate honak Tolosan urriko lehenengo hasi lehenengo hastian daudela. Baina gazte berrik ez. Eta badago joera hori, ez? Jo gogoz ikastea etorri nahi duenak, ez? Adibidez guri askotan deitzego eta bai, baina vegano gea, ja, bueno, lasai dazkazu ontxoak, alkatxofak, forru plater bezala. Ez du beti animali bat berduratekin nazten plateren, saiatzea oso unitariok izaten. Orduan, saiatzen nahi geha oso modu basikoan eskura dakauna komunikatzen. Saren bitartez, Instagraman bitartez, Facebookan bitartez, baina oso komunikazio errazen. Gu momentun, eskua dakauna, pun argazki bat hilo eta hau segi galantzen. Ez du gehiago esaten, ez du informazio saturatzen. Piskati bal, Sanchezek esatezuna ez, informazio gehiegizko horrek impulsiboki erostea edo kontsumitza bultzatze gaitulako. Kontrako joera nahi gira, bizkat gauzak errazten da lehuntzen saiatzen. Eta Iratxe, eskoletako aurrek ematen aldiote bat ere baliorik janariaren jatorriari eta geure lehen sektorearen emaitza izateari edo esate baterako behin baino gehiagotan entzun izan dugu, ez nik nahi hau dut granjako oieskoa, baserrikoa baino xamurragoa da eta. Bueno, ba, zoritzarrez, ez, ez dira horren jabe, ez dakite. Beraiek ez diote horri ardura edo importantzia ematen, behar duen importantzia ematen, ez. Eta hortik hasi izan gure refleksioa mainmai lantzeko, ez. Gure mainmai adibidez lantzen dau alde gastronomikoa eta gero ere dauka alde pedagogikoa. Ze horretaz jabetu ginenean, esan gendu, ostras, gaude, kristonalegin egiten, produktuarekin, eta, bueno, ba, sartzeko menuetan, eta hori ez da, askotan ez da erresa, hor, asetzen dugu bai gurasoak eta bai eskola, edo ikastola, baina ez, umia pasatzen dira, 165 egun gure jantokitik, eta ez dakite zer jaten duten. Orduan, gusartu duguna adibidez da alde pedagogiko hori, ez? Eta, zuk esan duzu moduan, da, bueno, informatzen, egiten ditugu bereiekin tailerrak, bueno, alegin guztiak egiten dugu, ba, etorkizuneko erosleak izango direnak ere, kultura hori hartzeko, ez? Ikastoletan gaude, edo eskoletan gaude eta hor kultura erakasten da. Eta gure ere kultura da. Oraitzek esan du, badirela nerabeak, bat batean vegano izateko autua egiten dutenak. Aitor, hori nola kudeatu daiteke? Geuri gertatu zaigu, guk 17 urteko mutiko bat, 15eko alaba, eta 12ko beste mutiko bat dauzkagu. Eta bat batean, 12koak esan digu, vegano izan nahi duela. Eta jakina, gure etxeko ohiturak eta funtzionamendua eta dena airean jartzen du. 12 urte, hori nola kudeatu behar da, nola bideratu behar da, zer esan behar zaio, aizu, aurrerako izango duzu zeure bideak aukeratzeko eskubidea eta oraindik zoaz guk markatzen dugun bidetik, edo eman behar zaio bide hori garatzeko aukera. Vale, primeramente por matizar una de las cosas que se han dicho, que estoy de acuerdo con las compañeras cuando lo han comentado, el veganismo, a diferencia de las otras corrientes que se han nombrado, es la única que no es una moda per se. Es decir, el veganismo es la única tendencia alimentaria que ha tenido un crecimiento constante y que no únicamente tiene motivaciones de consumo superfluas, como estéticas, etc. etc. El veganismo es un crecimiento mundial imparable, nos lo dicen todas las tendencias, y esto no es una moda como los runners, el paddle, el póker o los gin tonics. El veganismo es constante y cada vez va a ir a más. Es algo que el sector y que la sociedad tenemos que tener claro y que no hay que entenderlo únicamente como dieta vegana, que el veganismo es un estilo de vida. Cuando nos lo llevamos al punto de vista del sector, y siempre hablamos de frutas, verduras, hortalizas, como muy arraigadas al veganismo, quiero recordar una cosa. Desde el punto de vista nutricional, una persona que sigue una dieta vegana o una dieta convencional tiene que tomar exactamente las mismas frutas, verduras y hortalizas que una dieta convencional. En el veganismo solo cambia la fuente de proteínas, que hay gente que toma carne y pescado, el vegetariano pues únicamente tomará legumbres, huevo y lácteos y el vegano únicamente tomará legumbres. Solo cambia la fuente proteica. Tenemos que tomar las mismas verduras, las mismas frutas, eso se mantiene. Yéndonos al punto de vista de adolescentes, si en mi contexto me quito ahora el traje de sanitario y me voy al punto casi de sociología. Si un adolescente en nuestro contexto nos dice que quiere ser vegetariano o vegano, yo haría una fiesta en casa. Tienes un chaval de 12 años que se está planteando muchísimas cosas.
enhorabuena familia. Eso es lo primero. Es decir, muy bien educado eso. Ahora, vamos al punto de vista de cómo encajamos esto en esta sociedad. Somos una sociedad que tiene un constructo de consumo basado en carne y que hay muchos miedos. Uno de los mitos sanitarios más frecuentes en nuestro contexto es que parece que si un niño no va a tomar carne o pescado, su salud puede estar en peligro. En cambio, no pensamos en los que a diario desayunan galletas o todos los que se llevan bocadillos de salami y de chorizo al colegio. De eso no nos preocupamos. Nos preocupa de si una familia le está quitando carne o pescado al niño. Eso no sucede. Pero lo primero que digo, tranquilidad, si en Bombay y en Nueva Delhi pueden 600 millones de personas ser vegetarianos, digo yo que en San Sebastián va a ser fácil ser vegetariano. Entonces, lo que hay que hacer es, primero, sacudirnos los prejuicios, informarnos bien, y en este sentido hay que tener en cuenta que quizás el profesional sanitario de nuestro contexto no está muy bien preparado en España. Primero, porque no tenemos la figura de dietista, nutricionista en sanidad pública para que nos pueda aconsejar con total naturalidad. Tú vas a Canadá o a Reino Unido y dices, soy embarazada vegetariana, y dicen, ah, pues esta fotocopia. Tú vas aquí y casi te llevan a servicios sociales. Entonces, esto hay que tenerlo muy en cuenta e intentar, de alguna manera, que entre todos los sectores, los caterings, que vean con normalidad una adaptación a lo que viene siendo esos comedores escolares, que la restauración esté preparada también, de alguna manera, para tratarlo con normalidad, que los medios de comunicación no lo traten como vegana intenta escalar el Everest y muere en el intento, ¿no? Como se dice a veces en muchos titulares, o familia que le daba a su hijo dieta vegana muere por desnutrición. Mira, ha muerto por desnutrición porque no le alimentaban, no porque fuesen veganos, ni del Atleti, ni de la Real Sociedad. Quiero decir, vamos a ver las variables causales. Y ahí hay muy poca seriedad respecto al tratamiento del veganismo en medios de comunicación. Necesitamos más espíritu crítico y tratar los temas con la seriedad que se merecen. Edurne, zu ez zara baserritarra, baina baserritarren alaba bai. Uh-huh. Modan dagoen beste terminoetako bat mindfulnessa da, algia meditazioa. Seguru asko hitz hori ez zuten sekula entzungo, orain zu arte behintzat, zure gurasoek, baina horren beharrik ere ez zeukaten, ez da? Bizi modu ark, hori bere baitan zeraman. Bai, egia biak dia baserrian jaioak, baserrian heziak, gero gaztetan herrira jaitsitakoak, baina orain dela ja urte dexente berriro baserrira bueltatu dianak, ez? Eta hor gauza ezberdinak aipatu dituzu, egia da belaunaldi gutxitan aldaketa handia ondala, eta, bueno, nahi ze pentsatu handia eman dit, ez? Alde batetik ere bago, nire ustetan baserrian jakintza handi bat. Ausartuko nintzake jakituria dala esatea, ez? Ba, bai baratzean, bai animaliekin, animalien ezagutzan, sendabelarren ba, onurak, eta beldur puntu bat ere badaukat, ez? Ba, hori galduko ote den, ez? Bai gure aitona mona, gure gurasoak bueno, ba, bukatzearekin batera, ez? Eta gero mindfulness aipatu duzu, bueno, psikologia fakultatetik nator eta gure helburua da gizakion ongizate psikologikoa, ez? Eta bueno, ba aztertuz azken urteetan ze tendentzia sortzen ari dian, ba mindfulnessa oso modan dago, ez? Eta pixkat behiratuz, mindfulnessa azken finean da orainean eta momentu honetan egoteko aukera, ez? Eta nolabait barne begirada bat, eta horrekin ba, gure buruarekin lotura eta Javierrek konexioa esaten zuen, ez? Eta bueno, nire hausnarketa eta hipotesitako bat izan daiteke ea honek badaukan, ez? Haustura honek, zergatik ari gea, ez? Konexio hori bilatzen. Ea baute daukan, ba, landa ere mutik irira etortzen, zer ikusi edo horren ondorio ote dan, ez? Azken finean, baserrian, baratzean gaude, naturarekin erabat elkartuak harremantzen gea, gizakia naturaren parte da. Eta hor badaukat, ez? Nire hausnarketa puntua ea, bueno, galtzen ari ote gean, ez? Naturak sortzen digun konexio hori eta horregatik gizakiok irian, 8 ordu lan egin ostean, ba, meditatzera konexio horren bila joan behar entzatea. Bueno, iruzpalau minutu geratzen zaizkigu, azken ideiaren bat transmititu nahi baldin baduzue arrezazue buruan. Horaitz, lehengoan zurekin itzaien nuenean gauzatxo bat aipatu zen idan, buruan geratu zitzaidana. Elkano jatetxea aipatu zen idan, Getariako Elkano jatetxea, Michelin izar baten jabe da, eta
itxasoko lehen gai freskoak eta parrilla besterik ez du. Kasik. Bai, bai, zen ikustet, bueno, azkenan, aizpeak ere aipatu du leno, ez, badagoela, bueno, badoran ja sukaldari zate hori, ba, bueno, badaukala no bai dateko prestigioa, ez. Bueno, nik zorion ez da, bueno, aitaren bitartez txikitatitzak ezagutu dut, eta beti izan dira bixkat leno zan, bueno, ba, ez dakaztu ikasteko ez zer, sukaldari sartu daiz, ez da orain joan unibertsitate dago, eta denez. Eta orduan badago nola aiteko, ba, Michelin izar bat lortu alizateko, ba, behagin behar dezula, ba, ez dakit nolako sukaldaritza, ba, 20.000 gauza sartuta plater berean, askotan galduta ere ez dakizula, ez da zer jaten ari zaren. Eta nik aipatu nizun hori, ze, bueno, ze azkenan bada elkano, ba, bueno, ba, pixkat gure betiko ituren eredu hori, ez, azkena esan dezuna, harreman zuzena arrantzalekin, harreman zuzena itsasoarekin eta gure etxeetan da gure arbasoetan, ba bueno, ba nik uste dut oso garrantzitsu izan den parrilla horrekin, ez. Eta horrekin badagoela munduan izena lortzea, munduan ospea lortzea eta sukaldari zaren munduan ba referente izatea, ez. Eta bueno, nik uste dut gure herrian zorionez eta ni egia esan, bueno, azkenan mundu hortan ibilita oso zorteuna garela horrelako mila toki dauzkagulako, ez? Eta bai gure baserria, bai gure lurra, bai gure itsasoa, bai gure baserritarrak ondo zaintzen dituztenak, eta bueno, ba, hemen ereduak badaude, eta gero, orain ere badagoela ba, azpimarran jartzeko bide horretan, ba, bueno, ba, platerei ere abizena jartzen dizkietenak, ez txanez produktua zinaik eman dien, ez da, bueno, nik uste eredu asko daudela, nik elkano aipatu nizun, ba, bueno, ba, azkenean, Michelin izarra badirelako nola bai ba, ba, referentzia, baina, bueno, ere Bizkaian etxe berri munduko segarren jatetxe honena omen da, eta, bueno, eredu asko daude, ba, betikotik, ba, mundu zabalera zabaldu dira. Aizpea, zuen arrakastaren atzean badago filosofia hori ere, baratzetik platerera, itxasotik platerera filosofia hori? Bai, bai, egia esan, bai, saiatzen gea, ba, hori, garaiko produktuak erabiltzea, horrek eramaten du, ba, hori, ez, ba, gertuko produktuak erabiltzea, eta adibide bezala ere, bueno, orain dela 15 urte, pasa genitun 5 urtez Extremaduran bizitzen, bueno, sukaldatzen hor dehesa batean, 40-50 kilometrotara etzegoen ezer, bakarrik hori barrialde txikiak, eta bertako jendea, eta gu naiz eta Xabitani naiz eta Gipuzkoar Donostiarrak izan, ba ez genuen hemengo sukaldea ara eraman, baizik eta egin genuna da adaptatu, gure burua eta gure sukaldatzeko modua, zertzegoen gure ondoan ikusi, eta horrekin sukaldatu. Eta azken finean ba hori da, ez binak hor Extremadura jun ba legatza saltsa berdean egitea, eske ez dauka bere ardatza, ez, orduan ba hori. Eta hemen saiatzen gara berdin egiten ja gure lurraldean eta gure etxean, ez. Eta Iratxe, main pedagogiari garrantzi handia ematen diozu. Bai, gehitu egin diogu, pentsatzen dugu umia gauz daudela gurekin hiru ordu iaia egunero, jantokian eta patioan, hor bi alde horieko daudatzen dugu, eta hor momentu eta denbora eta lekua daukagu erakusteko. Gu sentitzen duguna, gure bueno, lurraldea daukan aberastasuna, ez? Eta beharrak, ez? Gizarte beharrak ere badauz, horiek danak umiei erakusteko. Horren tartean, guretzat ezinbestekoa da elikadura. Osa, azkenean umeak gurekin bazkaltzen dute, egun askotan, urte behan zehar, eta urte askotan gainera. Orduan hor bai egiten dugu pedagogia, produktu pedagogia, gure lurrako pedagogia ere bai, ez? Baserritarra, nondi gatozen, bueno, gauza desprez, bueno, gauza pila bat egiten dugu. Gorko lehenbiziko solasaldi hau amaitzeko norbait azken ideiaren bat edo, azken apuntetxoren bat eman nahi badu. Bueno, nik esan nahiko nuke hori, ba, ideia hon bat iruduko litzaidakela, ba, ikastoletan, ikastetxetan, ba, gai bezala, ba, matematika izango balitz bezala, edo euskerako asignatura, ba, hori ez, elikadura, eta hori egon barko lukela txikitatik, ez, gai bezala. Eta beraiek ja jakitea, ba, hori zer dauka berenjena batek, zer dauka, eta beraiek jakitea, ba, hori ere, ba, osasungarri izango dela, beraien bizitzarako. Oraitz, Edurne, Aizpea, Iratxe, Javi eta Aitor. Eskerrik asko denak.